dezuen bezala, gaurkoan ez dauzkat Gernikako armariak nire bizkarrean. Baizik eta Dania, Floridako frontoiaren nolabaiteko silueta edo gutxienez stop seinalea ikusten da eta berdez fronton boulevard agertzen da, hala usten dut. Zeren, izango da munduan kale bakarrenetakoa Euskal Herritik kanpo fronton izenarekin, eta hori, ikusten da bere garaian Danian indarra handia ukizula Jaialai zestapuntak. Gaurko saioan, kilometro asko urrutitikan, nigandik Pakito Lujambio Donostiatikan, gaixo Pakito, ze mauz? Kaixo, Gabon eta eguardio niretzat, ez da? Bai, hemen... Ondo. Hemen eguardiko ordu bat adituk, oseak aldea zeok eta gaina kanpuan 28 gradu, brisa ederra, klima zoragarria. Bere garaian, bereikuak Euskal Telebistari esan zion bezala, hemen zebilela, limiona errentikaru. Eta hori gertatzen da. Klima ederra, baino bizimodua hemen ere oso garesti. Aitor Albizu, Aiangiz, zer moduz? Oso ondo, zue pele-peletan, bai. Eta hemen euripean. Hamaikatxu txaparra eta ekaitze promultzoa izan. Bai, larun bat, ostiral gabaz, larun bat agoizian, elurretan aldein nuen Euskal Herritik, eta handik ordu gutxira, hori, zamarra edo erropa guztiek ideia kendu, eta sandaliak eta galtzamotxak eta kamiseta, txintxakeko kamisetakin, ere hemen abiliak Floridako bazarra hauetan. Bueno, Pakito. Zuki txintxaken kamisetan, eta nik aspaldiko Gernika zestapunta eskolako kamiseta. Aspaldikoa, baina, bueno. Bira, zer da? Ere kutsi bierra dekot. Jaialai eskolakoa? Bai, Gernikakoa. Urtiak ditu ja, kamisetak, 10 bat urte honak. Hori gutxinez Gerrika eta garai hartako... Ez hainbeste. Pakito, atzo Gernikan edo etxetikan nola ibiliaiz? Ez, atzo etxetik ikusi nian. Gonbidapena egin joteken hilo bat bere neskalagunai, eta haiek joan zituan, eta nik etxetik ikusi nian atzo partida. Azkenian, bonu ateauke, baina momentuz behintzat jende berria izbialtzen Gernika da, ez? Bai. Outsider guztiak hor azaltzen nahi dituk. Bai, eta animatzen nahi dituk, aurren azea nekane emaztea eta bilo, gero kuinaua, gero hiloba, oan hiloba neskalagunakin, da horaxe, urrengo astean ere ez naiz jungo, orduan ere beste bilagun joangoi da, ezagunak, hile ezagunak, haie joango dituk. Olako jendea behar du, ez? Azkenian inoiz ikusi ez dutenak eta derrepente engantxatu finalerako sarrerak eskatzen, Pakito, Nikolana Bazkak. Bai, baina posa ematen dik nahi ere posa ematen ziegoiek banatu alizatia, eta urrengo astian doan zen bilagunak oiek pelotari hoia dituk, osea, oiek ez dituk berriak. Bena, Aitor, Demosko giroa, 5. jardunaldia zala eta gauzak nola ikusi dituzue atarieko momentutan? Bai, 5. jardunaldize, eta, berdin da programan norregon, hemen frontoia beti dau pilpilean, bete-bete, eta giroa nabarrentzen da, ez? Oraingoan, nik uste dut niko bolo-bolo ibilidan komentarizoa lehen komentatu deutzu, zelan, eguraldi kontuek direla eta niko ezetasuna hundize, eta euri jasa, indartzuek izan duguz, eta atzo baegoan olan ardura bat, kezka bat, ia horrek eragina izango zuen frontoian, ez? Oraindik gogoan deko orain dela 2 urte, izan genduen bertan bera utzi berreko partidu bat, Erik Mendizabal eta Bailu eta uste dut egozela jokatzen, negargarri izan zen, eta ez horren beste, ez tantzik ere, baina Gerniken jaialaire askotan goazenak badakigu horre ituginak hor jarraitzen da bela.
eta itugin potenteak dauz, da atzobe euren marka utzi eben. 6. kuadroen dau itugin bat, beste bat 10. kuadru bueltan, 3 palau itugin badauz kantxan, eta bueno, nik uste dut, neko itxura, eskasa eta negargarriz emoteaz gain, arrisku bizizen jartzen dauze pelotarizek, eta pelota bera espektakula, ez? Horren inguruan, baegoan ardura bat, ez? Eta horrez gain, bueno, denok genkian, tentzino handiko partidu bat biziko gendula. Bai alabaiko hil biziko partidu bat zan, bai Zai Barandika eta Baskerentzat, zein Goizerri eta Mantzirentzat. Orden, horrek alderdi bize kontuen izan da, bueno, ikusten genduen, berba da igual, partidu tentzino handiko partidu igual biziko gendule, eta bueno, maila batean alan izan zen, ez? Behintzat, lehenengo jokoko, lehenengo partean alan izan zen. Astea eukizen un aukera Xabi Barandikarekin berba egiteko edo... Ez, aste honetan ez naiz beragaz egon, ez? Pakito, Aitorrek ezetasuna aipatu du, nik jakina telebistatikan arraitu dut, eta berehala konturatu nintzen hori, ezetasuna zegoela edo itoginak ere bai, zeren epailiak eta trapuekin lehortzen kantxan, eta gero pelotariak ere keinuk egiten, eta gainera ez dakit, momentu batian armailetan ere, ez dakit, batzuk guardazolakin, atzerkiekin ikusi hori, ez dakit, brometan zeuden. Hori brometan izan zen, baina, bueno, ondo daube bai hori erakustea, ez? Zeran edo alan, bueno, ja nik uste dut, aspaldi egindako eskara bat dela udaletxeari edo dagokionari, baina, bueno, nik ulertu nuen, bere sasoian, ja aurrekontu bat zegoela, fronturia nolabait egokitzeko eta txukun jartzeko, ze uste dut, eskaparate izugarri dela bai herrizentzat, zein pelotarentzat, baina ez dakit zentzu diren gora berak edo analakoak, baina bai, nik uste dut hori zezala portxuet, broma kaustiko bat, baina, bueno, nik, bueno, gustatu zitzaidan, ze, bueno, sarritan una imagen bade más que 1000 palabras, ez da, Bai, bueno, bai. Eta, bueno, sartuko gea partiduaren mamian, gero baita ere jakin genuen atainek, Gorka Mugartegik atainek, nolabait konpromisua, elkar arteko konpromisua hartu dutela eramanek eta berak datorren urtean behin Daniako 3 hilabeteko denboraldia amaitzu eta, bueno, txapelketetan parte hartzeko, ez dakit behar bada datorren hastian edo bere aitarekin edo hitz egiteko aukera daukagun da asaltzen dizkigun zer, bueno, nolako baldintzak edo esklusiban edo nolako harremana eukiko duten, baina, bueno, Pakito, notiziona, guk behin da berriz podcast txulan edo txiktxaken aipatu izan du dugu, hori, gazteak behar direla eta zein hobeto Gorka bezalako pelotari bat, ez? Ja, gaztia da, baino Danian ikuste ja 3 denboraldi egin ditula, oa laizter laugarren hasiko da, eta etorkizuneko pelotaria baino gehiago, ja, gaur egun ere esan lehike hor eliteko mutila pelotaria dela. Bai, oso albistea atzo jakin genuen, oso albiste posgarria, horre igual pixka bat susmoa edo pentsatu altzan zerbait, azkeneko podcasten atainekin ere, ez dakit zerbait, ez zunez esaten horri buruz, baina diskursoa ere, akordio batea bezala iristeko zen, ez dugu boikota egiten, guk hau, eta bazegoen horre entente bat. Oso posgarria, eta 21 urte ditu, Gorkak, 21 urte, ikesan deken bezala 3. 4. urtea ja Danian, ja ibilbide bat, gero Jaialibekin Donostian, Hondarribin, Grand Slam batzutan ja parte hartutakoa, eta badakigu potentzial handiko mutila dela, gazte bat, eta ematen du, bueno, López badoa, baina beste ezaugarri oso onak indatorren pelotari gazte bat badator.
Eta nik uste du besten batzuk ere badaudela hor ate joka, pues, bat esango dut, oraindikan gazteagoa da, 18 urte ditu, baina hortzi Aldazabal Argoitia ere ordezkoa eginez, dabil orain Zabilekoan Gernikan, da hoiek ate joka. Eta Gorka Atain horrekin batera nire galdera da, eta Erika Mugartegi eta Arai Lejardik jokatuko dute ere eramanengo ligan, aurreko urtean hasi zuten, da gero ez zuten jokatu, baina ez dakite pakete osoa izango da, akordioa edo nola izango da, baina dudarik ez berri oso ona dela. Aitor, guk Gipuzko aldian pixkanaka esaten dugu, zuek apurka, ba, bueno, gauzak borobiltzen edo burutzen ari dira, kasualidadi ematen du, baina Lopezek erretirua hartzera doa, eta zein eta mutil gazte bat atzelaria ordezko edo barrura, hori nola hartzen da? Oso ondo. Hartzen da oso ni izugarri pilo bat postu niten. Bai bera gaitik, zein, bueno, gu gaitik, salien gaitik eta sexta punta gaitik, ez? Oso notiziona da, oso berri ona da. Goikok esan zuen, egin eutzien elkarrizketan, esan eban, bueno, berak ja eskatute eukela hori zelan edoalan ja enpresari, ba, bueno, movimentu horrek areagotzeko, eta, bueno, ba, denok zoriondu behar gara, ba, bueno, horrek azkenean, ba, bueno, emaitza ona izateaz. Nik Atain askotan ikusi dut, Gernikan jokatzen den txapelketan, horreguenetan, ostegunetan, berrituko txapelketan ere garaile urten da, joan den ostiralean uste dut, eta, bueno, oso berri ona. Lehen aipatu du Pakitok Argoitia, nik beste izen bat ipiniko dut, ia laster batean, edo, bueno, behintzat denpora epe laburrean, ia hori ere hartzeko edo fitxatzeko moduan. Oienar, Xuberuako pelotaria, zugarri gustatzen zait, eta ia horrek be aukera duen, edo eramanek aukeraren bate ematen dutzon. Gehien bat esaten dut eraman, jakin hor dauela High Alive babitu izugarrizko lana egin duen beste enpresa bat, baina, karo, gaur egun, liga txapelketa, ba, nola baite edo, bueno, ba, hor daudenak gehien bat, ez, leian, eta horrez egotea, nik uste dut, ba, penagarria dela, pelotari askonentzat, orduen, bueno, horre egotea, aldiz, ba, importantea da. Eta Erikarena, eta Arairena, jo, ba, ia bide beretik duan, Pakete berean behar badanik, beste izen bat gehituko nuke, Kaparroz, frantziarra, ez dut uste iparraldeko danik baizik eta horre... Osegorraldekoa. Osegorri inguru hortakoa, ez dakit, eukizen duten aukera Durangoko San Faustoko finalaren partida, elkarren kontra jokatu zuten Javier Urrutiak eta Atainek, beste iparralde edo frantzes bat, nahiz izena batzen, eta Kaparroz, mutil handi bat ere bai, izugarri gustatu zitzaidan. Behar bada, oraindikan hori bere kilometroak edo orduk sartu beharko ditu kantxan, baina etorkizunean segurazko kontuan eukitzeko mutil bat. Dana, nik ez dut aukera galduko esateko aigeala pitxaketaz hitz egiten, baino lehenago edo geroago, ez, sistema hori apurtu inbierko dela, hau da, open atarikoekin beste kiroletan bezala, ez adedo edo esaten dan, hau eta hau jokatuko dute eta bestek kalean gehatzen dira. Hori nik usten dut, ulertzen dut, egoera ezin dela derrepente aldatu, ez? Derrepente gabetikan egunera edo gauzak bere momentuak behar dutela, baina hor badaude mutilak aukeragari gabe geratzen direnak. Atainek aukera emango diote orain, baina ez leno. Eta jokoa berdintxua, hori ez da. Ez dut esaten denek ataka berdinatikan pasaberko luketela, hau da atarikoekin baizik eta, bueno, zerrenda buruak bai, baina irekiateak. Eta orduan,
kalegoak ere eskertu ingo luke, zeren Aitor, zu hor zaude, zintzo demonio, arpegi berriak beti zea da, ez, aurten, gero aipatuko dugu, Goixerri sartu da, bueno, zein godun, zer ez duen egingo, nahi ditugu berritasunak, beste kiroletan onurako. Bueno, hori soka luzea emango luke gai honek, baina algaitezen partidare, Pakito, ze erritmoko partidua izan zen. Bueno, partidua lehen esan duen bezala, Aitorrek esan zuen bezala, asko zegoen jokuan, asko zegoen bi aldetatikan jokuan, eta igual gehiago Barandik eta Basken aldetik, zeren txapelketan hasieratik favoritotzat jotze genitun, eta orduan lehenengo partidua galduta Urreisti eta Lopezen aurka, bita utz, eta tantuk alde aurka eko eskasien gelditu zianez, naiz eta bigarren jokoa tanto bakarragatik galdu, aurrekoa 8 gelditu zian, eta orduan presioa gehiago ne ustez beraiez zaukaten, ezta? Eta Goixerri eta Mantxi, pues Goixerri dator Magiketik, atzo itxura hobea emantzun, lehenengo partidun baino itxura hobea emantzun, eta haiek ere presioa, pues, itxura ona, eta auker hori baliatu nahi zutelako, ezta? Eta nik, ezustekoak izan du dira, bate oso nabarmena, eta bestie esain beste, eta esaten zergatik ez ezusteko bat oanguntan ere. Eta ez dut esaten bita bat edo lakon bat ustia, eta nahi nun hori izatik, zailkapena baindik gehiago estutuko zan, ezta? Eta ia lortu zute, etxan izan du partidu dizdiratzua, hasieran nik uste dut esetasunana edo ituginena, pisu handia da izan duzula, hor presioaz gain, Mantxi lehenengo pilotaka da, emantzuna, eta lurrea juntzan. Eta uste dut, atea zitzaiola Guillermina bat, ezta? Hoi Guillermina da, Juan atea zitzaiola. Enun ikusi, enegoan diferidon ikusten, eta konturatu nintzen ian, ja bat eta utxo zijoazen, ez nintzen behitu ez. Lehenengo pilotaka da hartu zunean, neiko zabalean, errebesakin, eta hankazera labaindu zitzaion, eta bipareta atea zitzaion errebesean, josun 5-6 artean, eta bipareta errebesakin. Eta ez dakit hori Guillermo Amutxastegi handiak egiten zituen biparetak, ez dakiztan, bueno, hori atea zan. Eta gero handikan gutxira, sakia egitea juntzan Goixerri, eta gauza bera, labaindu eta lurrea. Eta nik uste dut hori nahi edo ez eragina badula hor, eta hasieran nahiko failuk eta izan zian, baina lehiatxua juntzen, lehiatxua lehenengo atzedena 8-7 aurretik joan zian Goixerri eta Mantxi, eta 9 eta 8 ere bai, baina horre izan zen tanton batean nahiko zaila hartu zuen Mantxik, eta 9tik etzun altxa, eta Barandik 7 utzi zion, galdu zuten, bueno, ja, pelota aldatu zuten, da, beste gauza bat, pelotakin atzo eskapada asko, eskapadan ibili izan pelota. Eta orduan, aurreko podcasten hitz egiten genuen hemen zestapuntako jergak eta autoa, eta nik uste dut, ETB-en ere geho ikusten, zera partidun, eskapadata aipatzen dut, ez da behin da berriro. Eta nik uste dut dela gaur aukera politia, Juan Ignacio, eskapada zer den, eta eskapada batzutan egiten da frontoia bea, pinturagatik, pelotagatik, atzo dirudinez pelotagatik zen, eguraldiak ez dakit zer ikusirik izan duzun. Eta orduan, azalduko gauke eskapada pixka bat zer den? Bai, erabat ados nago, eta hain justu hemen apuntatuta neukan pedagogia, nola baita azaltzeko eskapadaz airean nian zertaz ari garen, ez? Eskapadak, ieska edo euskeraz nola izango litzateken da, efektua guztiz kontra hartzen du nian pelotak frontizan. Hau da, eskubiakin goitibera botatzerakoan adibidez, beherak hainbierrian pixka bat
zeiteu ez, goraka bialdu, eskapar, ieska ez gora, irristatu baino goraka. Orduan efektua guztiz diferentea. Adibidez, erremontea jokatzen da eskapadaz, momentu oro. Erremonte modalidadean dana eskapada da. Tita baino esagerazio bat. Eta errebesarekin, batipat eta gero aipatuko dute baskenen eragina eskapadarekin, gogor xamar, gogor jotzen danian, errebesakin frontizan behera iteu. Eta, karo, behera iteu, baina sekulako abiadura hartzen du gero kantxan. Jota tiro bat bezala joaten da. Eta atzeko hormara jotzen utizkero, txitsak bezala iten du, errebesarekin, atea kontuk. Eta alderantziz, eskubiakin, adibidez, Xabi Barandikak, albotikan ematerion postura zoragarria eskapadaz botatzeko, efektua da hori, parabola bezala egiten dula, eta gero, atzeko erreboteko horman jota gogorak aiteu. Orduan, zer gertatzen da? Kontrako bidean edo gidatzen hariko bazina momentu guztietan, egunero jokatu ezkero horrela, nolabait oitu itezea, baino eromena da gehienentzat espada jotzailentzat. Jotzailek sekulako abantaila dakate hola jokatzen danien. Hau da, adibidez, burura etortze zait, Lalo Eduardo Elordui, arek emate zion garrotiarekin, eskapada harrapatzen du nion pelota, ez da arduratu behar ezker pareta bilatzen edo, ez, enman egurra pelota enkargatuko da nolabait tantu egiteka. Eta, karo, aurkaria ez dakizu boteko horrioa jun, atzian geratu, behera ingoizun, edo zabalera, eromena. Nik uste dut, pelotari izan du gehan gehienok, eta direnak eskapadaz ez dutela ikusi nahi espada jotzaile bat. Orduan, atzoko kasuan, nire ustez ezetasunak sekulako eragin aukizula frontizian. Claro, frontiza nolabait bustita ongo zen. Eta bustitasun horrekin pelotak irrist iten du baretian, ez du heltzen. Gero, izan du dira kasuak ere bai, beste frontoitan, peloten gatikan eskapada hartzen dula. Beste material klase bat hartu, pareta berdinarekin, eta ez du eskapada hartzen. Orduan, arrazoi desberdinak egon lehizke eskapadaz jokatzeko garaian. Eta batipat hori, efektua kontrakoa direla. Ez dakite neko azalpena gelditu da garbi xamar, edo, bueno, bestela, Aitor, zuk esaten zuen, irudi batek gehiago balio du, mila hitz. Niretzat, atzoko partidan, Aitor, ez dakite zu adoz zauden, ezetasunak baldintzatu intzun erabat partida osoa. Zuk nola ikusi zenun? Bai, gainera hasieratik mesfidantza puntu bat sortu zuen. Nik uste dut ja aurretiaz be ikusle eta sale guztizok geneuzkan kezka horiek be eurepe izango zituzten, eta zelan edo alan, prebizio edo aurrekuspen horretan sartzen zala ja, aukera hori, ez? Nik uste dut atzo eskapadik gehien bat pelota batek eukibala, gehien bat materialean ikusi nabenik eskapada, eta naiz eta lehengo bederatzi edo hor, lehengo jokoaren lehengo partean beko berdintzu ikusi nabezen bikote bizek, berdintzu beba ikusi nabezen desero oso. Nik ez dakit kale ez egitera, tanto egitera baino, ia ez dugun kale egiten, egokitzera, kantxara, egokitzera, materialera, nik uste dut hor, ibili zirela laurok, ez? Nik ez naben ikusi komodo. Eta egia da, neko berdintzu joa zela horrez. Ze gertatzen da? Justo, eta zuk esandako hortatik tiraka, atzo baskek bortizki joeban, injartzu joeban pelota, eta pelota, eskapaduken pelota horretaz baliatu zen.
oso ondo irakurri zuen zenolako ezaugarriak egoazen bai kantxan zein material aldetik, eta egokitu zen ondoen, eta orden soratu, erotu egin zituen esan bestiek, ez? Orden, oindala bi podcast López eta Urrestin kontra esan gendun Baskeren partidua baldintzatzaile izan zela txarrerako, akatz pilo eta palo pilo bat jo bezalako, uste dut, egiari zor atzoko egunean desberdin izan dela. Baldintzatzaile izan da ere Baske, baina onerako, euren interesen onerako. Izan be, sortzita zazpi, lehen pakituk esan duen moduen, sortzita zazpigaz joan ziren atzeenera, lehenengo atzeen aldira, atzetik Baske eta Xabi, baina gero 15 eta 10 ziren, sortzi eta biko partziala egin eben. Eta hor, Baskeren eskuma batez be, indartzu, boteretzu, hor bien artean sortu eban izugarrizko desoreka, eta aurretia egon ziteken mesfidantza kantxarekiko eta egoerarikiko, nik uste dut, areagotu egin zala. Orduen, zerritzen nor moldatzen dan ondoen, nok aprobetsatzen dituen, bai alabai, dauden ezaugarriak, horrek darama, edo garaipenetik hurbilago dago, ez? Eta nik uste dut hori gertatu zala atzo, nabarmen ikusi zan, bai 9. Tantutik aurrera. Bai, eta hortik aurrera ere lehen joku hortan, Basken bortizkeria eta bere defensa ere, bai. Zeren defensa oso ona erakutzizun, tarte hortan, euki zuten, ez zuten euki Lópezek eukizun bezala atzeko paetan kontra, baino bai izan zitulan pelota zailak, eta oso ondo eutzi ziola, seguru jokatu zula, eta ikuste zitzaion berari, bai, konfiantza handina beak zaukalan. Besteke, esan duguna, esetasuna horrek, presiluak eta baldintzatu intzitun. Eta zati hortan, Baske izan zan honena. Gero, bigarren joku hasi zanean, esan duen, bueno, ordu arte lehiatxo izan du da, gero esan duguna, bigarren bukaera, bukaeran eskapatu zitzaien, lehenengo joku hasi zanean, hasi zian irabazten Goixerri eta Mantxi hasi zian irabazten, eta bita utz uste du jarri ziala. Bita utzez, bat eta utz, beraiek hasi zian, eta nik edo, bueno, ia, oan ere berri, baina ja hor, etzan ja kolorerik egin, egon, hor ja joan egin ziren segitun, eta ja etzan kolorerik egon. Etzan izan partidu dizdiratxua, etzan egon ere tensio handi bat, partidu pare batean egondan bezala tantu batekin bukatzen dela, eta atzo ere partidua bukatu zen 2 jokotan. 5 jardunalditan edo 5-6 partidu jokatu dira, eta bakarra izan du dira 3 jokota. Ladutxe eta Zabala eta Erkiaga Ibar Luzeana 3 jokota. Beste guzti 2 jokota dira momentuz. Bai, tentzinoa esan grabara esan transmititu. Eurek behar bada, eurena izango eben, hori argi da, jokoan asko egualako, baina esan grabara transmititu izen igual, alde hortatik izan zen, ez dakit, 5. jardunaldiz, igual, animazio aldetik igual, 5 horietatik igual eskasena, bizi izan gendun atzo, eta horrek bere eragina dauka, gero saleen artean, eta partiduaren balorazioan, ez? Zer esanik ez, bigarren zeta, bigarren zeta dekaile joan zan, 8 batera, gero sozer itxuratu zan, baina argiegoan, lehenengo jokoko bigarren parteari segida jarraipena emon eutziela, eta aurrerantza, ez? Gero Xabik oso partidu serioa jokatu zuen, nire ustez, eta atzo ikusi izan ez, lehen aipatu duzu eskapada, hor errebotea, eskumeko errebotea hartzen duenean, hain ondo egiten duen jugada hori, pare bat eskapada hona eman dutzen, eta tantuak atzean egin ez. Eskapadaz jokatzen da nian, nik urteetan, eta tokatu zaigu eskapadaz jokatu beharra bolada luzeetan, inoiz ez dago joku dizdiratxua. Daude irabazleak eta galtzaileak. Baina
galtzaile kirolak, espektakuluak, beti. Zeren, ezinezkoa da horrela ondo jokatzea. Zatikan, baldintzak berdinak ez dira. Orduan, atzo, niretzat Goixerri eta Mantxirentzat partido trampa bat izan zen. Baldintza normaletan, pelotak normalak, zatikan, atzoko pelotak beste egunetako pelotak izango ziren, ni seguru nago, gertatzen da, hori, giroa, atmosferikoa, erabat diferentea zala, eta pelotek beste erabatea ateratzen zirela. Goixerri eta Manzi pelotari teknikoak dira, ez dira jotzaileak. Batipat Manzik behin hemen txitxak esan zuen bezala, eskubi planoa dauka. Ez dio baskek ematen dion bortizkeri horrekin, ez? Basken suina, postura ikusi eta duen guztiarekin emateio. Aia kuidauz, noa juten dan pelota, bate daki, baino eman iteio. Atzoko baldintzetan, haizea bere alde, momentu guztietan. Haizea bere alde, batipate hori, lehenengo jokoan, bigarrengo zatian, da gero bigarrenian, Goixerri eta Manzi ezinian, zarikane, baskek eman da eman, karo, olakotan aziten da pelotaria, ikusten du, mina iten dula, hor, bozealeari batek, jotzaile batek, bestia aurkaria soken kontra dakanian, ez? Bestia, hori, nahiko lan adazka, datorren erasoa gelditzen. Eta nik Mantxi ikusi nu momentu guztietan, saiatzezan eskubiakin ere zea ematen, baino ez daka indarra, ez daka tokea, eta atzoko balditzetan tokea behar da indarra, eta Xabik leheno esan deten bezala, eskubi horrekin, bere biziko minoiteu. Orduan, partido trampa bat izan zen. Horregatik, ojo, kontuz, Barandika eta Baske beste batzuen kontra, beste baldintzetan ere ustez. Urreisti eta López pakitoa, garo, bitxuk, oain arte erakutsi dutena da, bueno, ez, demasa. Baina, ez dakit, ojo, oain dikan. Hor zean, Goixerri Mantxi, oan gelditu dira, matematikoki ez daude kanpun, matematikoki ez daude, Urreisti eta López matematikoki ez daude finalerditan, baina badakigu hankaterdi handaukatela, eta Goixerri Mantxik hankaterdi kanpoan. Gero gelditzen da laugarren bikotea hor, Urrutia del Rio, oaindikan partidurik jokatu gabe, eta haiek jokatu behar dituzte, oaindikan data ere uste dute ez daukatela jarrita, egongo da Urrutia nola magiken aidan jokatzen da horren arabera olakon bat, eta haiek 3 partidu jokatu behar dituzte. Eta orduan nik ikusten ditut Goixerri Mantxi Urrutia del Rio dez, zaila ikusten dut bikote hori iristea finalerdira. Baina bai disguston bat eman aldutela. Baten bat igual gauzak igual zaildu igual egin aldiotela. Momentu hontan, multzo hontan, multzoan ikusten dira Urreisti López, Barandika Baske, hautagai nagusiak ez da, finalerdia. Baina, ikusten, bikote hori, Urrutia del Rio, baten bat igual, disgustoxon bat igual eman aldiola. Pixka bat errajatu inaizekela, pentsatu sartu izekela, hola, eta geho azten dia kalkuladorak hor martxan, tanto kalde, tanto kaurka, Goixerri Mantxi 2 partido jokatuta puntori gabe, eta aldekua eta aurkakua oso gaizki daukate, askoz gehiago dauzkate tantuk aurka alde baino. Baina, oaindikan partido, beldurra de badut, iak gertatzen dan, ez final horretan baizik, ligaskan, partidun bat egotia, ja zer ikusirik ez dagoena. Aurreko urtean gertatu zen bezala final erdin, jokatzen zara partidu bat, eta etzeola eser jokuan, ezta? Eta hemen ere, arrisku ikusten dut, partidaren bat, hor, ez dakite Urrutia del Rio baten, ja, dena esaten da bezala, bakailu guztia saldu egotia, baina partidu hori jokatu inbierda.
Eta hala ere, bonuk direla, hau direla, frontoia bete ingo da. Atzo Xabi jokatzezulako, Mutriko erra jokatzezultelako, da etorri ziala, eta datorren asteako dena salduta dago, ere. Urrengo asteleneako dena salduta dago, ez dago ja sarrerari, dena gortuta dago. Baina, beldur hori badut, gertatu aldela partidan bat, eta hor, ez dakit hori ematen bada, ez dakit nola nola jokatuko du. Bai, ni be horren beldur naz, eta uste dut beste podcasten hori komentatu gendula, ez? Osa, inondik inoko trascendentzia gabeko partiduek, igual, ikusi behar izatea do danalakoa, ez? Hori alde batetik, karo, egutegiak berak nola dagoen programatuta bezer ikusi handia duka. Nik ulertzen dut, hor zailtasunak izugarrizek izango direla agenda programatzeko eta agenda antolatzeko kontuan izan da Magic eta Dania eta bestea argi dau, gaitz dela, baina, klaro, dagoeneko Stabik bi partidu jokatu ditu, López eta Aurrezik bi partidu jokatu dabez, eta oraindik daukagu laugarren bikote bat, oraindik agertu ez dena, ez? Orduen, bueno, zelan edo alan ja, nahiko panorama nahiko, ez, argitu da igual, kompetitiba de mailatik, igual nahiko genukena, baino gehiago, ez? Baina, bueno, uste dut hori gertatzen dela, lehenengo, zelan emparejamientok eta abar, zelan emoten diren, baina eske, aparte, hori, egutegian, jabadara batzuk bosgarren jardunaldia, batzuk oraindik jokatu gabe daude, eta ia horrek zer egin daukan. Lehen izan duzuen ari da, Urrutia del Rio, igual paperean, igual, erbada, igual konfiantza gutxien emon alduen bikote bat da, baina horre bai ezekila ezer galtzerik. Edo ni bentsat hori daukan zentzazioa, eta gero, euren izaera erasora da. Erasora da. Orduen, erasora joatea eta Del Riok daukan kainonazoagaz, eskumiegaz, nahiz eta Gernikako frontoia proposena ez izan, berarentzat, argi eta garbi, atzoko eguregaz edo ezetasun puntu bategaz, zoratu egin alditu. Besteak bai, edo bentsat desorekatu, deskolekatu, desoroso jarri alditu besteak. Orduan, bueno, ia ze gertatzen da. Eta Goizerrin parte hartzea nola ikusi dezue, esperantzak edo nahia Goizerri nola esango nuke, dizdiratxu bat ikusteko, bi partidak jokatu ditu, atzo lehenengoan txukun xamar ibili izan, baina hortik aparte, ez dakipa. Ez, ikusten da, lehenengo partidu atzo, hobeto zio moldatu zen, baina, karo, atzokua ere ze baldintzetan izan zen, hori kontutan euki behar da. Aige hitz egiten ezetasunana, lehenengo bigarrengo sakean, lurrea juntzan ezetasunagatik, horrek ere nahi gabe ere freno bat talka bada, berarentzat, gero pilota eskapadan zebilen, ezin jarririk, eta hala ere txukunago ibili izan aurrekoan, baina deno daukagu gogoa Goizerri ikusteko beste baldintza batean, ez da beste baldintza batzutan da. Baldintzak ez dut esaten eskapadanak eta esetasunena bakarrik, baizike beste rodaje batean, txapelketetan, aurreko urtean ez dakit, horre Bilbo, bato beste jokatu zuen, baina ez du izan du ere hola segida hundi bat izan du. Iparralden ez zitzaion jarri, eta orduan, mutil gazte bat ez dakit, 25-26 urte ditu, eta potentziala izugarriakin da. Orduan, behar du beste segida bat ne ustez. Orain, Magiketik Gernika, Gernikatik Magikea, Magiketik Gernika, horrez suposatzen duen handikaparekin, oraindik ez diogu ikusi nahiko genukena. Gero Aitor, betikoa, zenbat bider aipatu dugu katedralak bakoitza bere lekuan jartzen dula, lehenago edo geroago. Hau da, badaude pelotariak edozein frontoitan, edozein kantxetan, oso ondo, txukun xamar, primeran, gero arajun da
ipurdi agerian gehatzen dala behin da berriz, Bai, Gernikek hori deko, biluzik, norberan burue biluzik ikusteko arrisku ez, da? Ipurdize ipurdize biztan. Ondize, zabala, leku asko, eta, bueno, biztiegaz jokatzen duenak, aukerak baditu, baina gero horrez gain, fizikoki eta teknikoki, bere doaize duki berdeuz ez. Nik atzo Goizerri bentzet ikusi naben besoa gehiago luzetzen, ikusi naben askeago, ikusi naben atzera beste arrastasun bategaz botatzen alderatuta, iaz deportibon ikusi naben moduan, edo lehenengo urriko eskenan zelinen, ikusi naben hortatik alderatute. Da Pakitok esan duen hildotik, pena ematen dozt horrek, ez? Rodaje falta horrek, zelako eragina dekon, eske eromen bat da, ez? Zure automatismo guztizeko 36 metroko kantxa batera, ezaugarri propio batzukin, atropelatzera, hankatara jokatzen den leku batean, txitxakik ez dagoen lekuan, materiala erabat desberdina, eta lako batean, eta non, eta 57 metroko protoi batean, jaialai batean jartzea, eske nik benetan mirestekoa da kantxaratzea, Orduan, ez litzateke, ez dakit, justua izango, ez? Epaiketa bat edo epaitzea, dagoen baldintzak kontuan izanik. Hau da, bizpairu hilabete edo hemen jokatzerik izango balu, eta jokatzea, hor uda bueltan egoten dan intentsidadeagaz, ze hemen winterra esaten da, baina pelotari batzu jokatuko da bez, partidu bat orain, eta hurrengoa jokatuko da, hurrengo hilabetean. Batzutan egunerokotasun horrek ematen duen automatismo sorta, hori da bermatu behar dena, ez? Orduen, nik bai gura neuke horrelako Goizerri bat ikustea argi dau, pelotari dela. Goizerri pelotari da. Nik gogo honez ikusiko nuke Pakito atzoko partidua, baino launak aldatuta. Barandika Mantxikin eta Goizerri Baskekin. Zergatik? Zergatik, ez dut esaten, berriro ez, kontestua, testu ingurua kontutan hartuta, Goizerri eta ez dut esaten ez daukatela maila winter bat jokatzeko, baina laguna gehiago behar dute. Atzo, galduleike partida, ez? Beti galtzailea eta irabazlea. Baina nola galtzen dan, zer erakusten dan, zer baliebideak, eta atzo nik kamutsak ikusten ditu, no? Ez, nun irabazi zezake, 10 bider jokatuko balute partida hori, zenbat bider irabaziko lukete Goizerrik eta Mantxik, nien ikusten nik nola esaten da, tresnarik partida hori irabazteko. Esateko, bai, atzo ezetasuna, baina kondizio normaletan ere, ez bi borrokalei kontra, Goizerrik, hori, berriro, ikusi berko luke Luzaro, baina ez teke zesango nuke killer bat, que se la juega eta tita partido horrela teatzeula, lan egin behar du, eta Mantxik zer esanik ez. Mantxi da, pelotari bat oso polita, behar bada, Motriko edo Durango Markinean, baina Gernika, 57 metro horiek, gutxi batzuk sentitzen dira oso eroso, baina indarrak aldatuta ordun orekatsuagoa ikusiko nukenik bakoitza horako txapelketa batian, hortikan galdera, Pako. Bai, igual, orokorrean ez bakarri bikote hau ez da, hartuta dauden bikote guztik, 8 bikote, oreka bat badago, 8 bikoten atzean. Ikusin behar, Urrutia eta Del Rio ipatu du, baina Aitorrek esatzen butzela, bate da. Ikusi degunaren arabera, ikusi ditugu Goizerri eta Mazi bitan, eta bitan, Osea, oreka, 8 bikoteke aukeratu, eta
osea, esaten da bezala, paperan gainean, ez da, teorikoki, jokatu aurretik, badago, orekatu altzean gehiago, eskatu sartuko intendenten lanetan, ez da, beak, askotan, izena, gauzak, baina igual intendenteak dakizki beste gauza batzuk ere, nola dagoen pelotaia ze transmititzen dion, eta horrelako gauzak dakizki, eta ezusteko batzuk izan da, eta igual beak, osea, bikoteak horrela egiteko, pues, igual ikusi ditu beste gauza batzuk, edo beste ezaugarri batzuk, ez dakit. Antxor, izenak Barkatu, eta interesak ere behar bada ere, bai? izenak, interesak, Baita izanak, ere. gauza asko daude lantzan, eta, bueno, bai, gauza bera egon naiz, gaur goizean Gernikan, pelotari hoi handi bategaz, berbetan horren inguruen, ez? Eta gauza bera komentatzen eban, ez? Osea, teorikoki, behintzat, gitxi gora bera, bale, edonok irabazi aldu, baina zenbatetan irabazi aldu, ez? 10 partidu jarriko bagen ditu bata bestearen atzean, ez? Ba, igual, nik, desde luego, dirua badakin doren alde jokatuko neuken, ez? Hori argi dago, ez? Baina bestetik, badaude igual kontraargumento batzuk, ere, ez? Objetibableak direnak, iaz nortzu jokatu zuten Winterreko finala. Laudutxe eta Mantzi egon ziren finalean, ez da? Erkiaga eta Ibarluzaren aurka, ez? Baten batek esango zukeen hori aurretiaz, nik neuk ez behintzat. Orduen, batzutan, ez, arrazoi bide sendoak ustearren daudela, bueno, zorizonez, badaude beste erak, bideak, edo desorekaren bitartez, edo gokitzapenaren bitartez, bueno, horrek gauzak aldatzeko. Teorikoki, bueno, bai, López Urresti, Barandika, Baske, hor beste taldean, bueno, hor badago zer esana, ez? Bai, ez, Unai Leke Goitia, baina, bueno, ez daki, nik aldardi biak ikusi beharko lidateke. Baina, bai, igual behar bada, danok nahi dugu ikusi igual pelotari batzuk horre puntuan, baina era berean bai nahi duguz mito batzuk apurtu. Orduen, bueno, badaude horre, dantzan gauza asko. Eta be alde hona badu horrek zatikan, igual, bai, osea, bikoten bat, hasieran ikusten dana, hau dek multzoko eskaxena, baina, esaten da bezala, aberia bat egiten du, favorito da nahi, aurreko 2 urtetan txapelketak Gernikako neguko txapelketa irabazi duten bikoteai, aberile egin dio. Gero, beraiek igual ez dira sartuko finalerdin, ez dute zerringo, baina ja aberile egin du. Da, horrek, nik uste dut, empresario intendentea zagoikori, zaten da, neiz esaten dira zue desoreka hau deskompensazioa, baina begira zer egin dut dion honek. Beraiek igual ez dira sartuko finalerdira, gero ez dakit zei bilbidea izango duen bikote horrek. Baina aberilea egin du. Eta orain aurreko 2 ediziotan txapeldun izan duidanak, Erkiaga eta Ibarluzeak, dauzkate beste 2 partido, eta bileak irala biziko. Aitzor, datorren hastian, Erkiaga eta Ibarluzea, Johan eta Gorkaren kontra. Badaukazu informaziorik Johanek jokatuko ote duen? Ez daukat. Ez dakit, galdetu ere ez dut egin, baina ez daukat, ez daukat. Orduan, bueno, Olaranek jokatuko badu, da Olaran, bueno, joan den astean etorri zen moduan badator, bueno, partidutxu ikusi aldugu, ez? Johan nik aspaldi joan ez dut benetan ondo ikusten. Uste dut niko ez du holan bilakaera bat, edo danok espero gendun bilakaera bat ez du egin. Azkeneko urtean, ez? Neko, ez dakit, duen dituen doaiak eta dekon ingerra eta dekon jonasuari ekiteko, bueno,
zakitxe, aukera horiek, ez dauz baliatzen, ez duz aprobetxetan. Baina, bueno, olaranek atzobe antza denez, politio izan olaran behatzo Erkiagaren kontra Barakaldeko frontoian, da, bueno, ikusiko dugu, ia ze gertatzen den. Pakito, etxetikan ikusiko partiduan oski, jende berria, behin da berriz bialtzen nahi daiz, Bueno, berrik ez dituk, berrik ez dituk hauek. Bai, eta, bueno, neik olaran egon, edo Johan egon, bai, aldea ikusten dut, baina hala ere, Erkiaga egon da. Eta Gernikan izan da, favorito dia Erkiaga. Erkiaga eta Ibarluzea. Ikusin biher Ibarluzea aurreko partidun baino asentatu hau datorren, nola den, baina nik uste dute favoritoak beak direla. Bera direla, dudarik gabe. Behintzat, ezetasunari gabe izan dadila, Aitor. Ja, espero, ez dakizelako gura dizia dauen iregarritxe, bai, frontoialik eta naturalen dauen, da... Leheno, hartze zituzten makina batzuk edo, ez? Bai, hanik uste dut hori obrakin eta hor egon ziren egokitzapen batzukin, eta horiek traktorak eta uste dut teoria edu zirela. Bai, leheneko ondo zegoen. Leheno aipatu dezun Erikek eta Mantxizan. Bailo. Bailo, aipatu zuten da suspendu. Ondoren jarri zituzten aparato batzuk, gailu batzuk, ez? Sekatzeko, ez? Duela bi urteko Erik Bailo eta Olaran del Rio izan ziren, partida hori. Olaran del Rio. Eta, uste dut, han entzuten zana, eta izan zala eguna euritsua, baina, udazkenan egun Euskal Herrin euri egitea, gauza normala da, eta posgarriare bai, eta esan zuten berogailua jarri otesan martxan, aurretik berogailua, hotzeitezula, gero jendia sartu zanean, jendian berotasuna, arnazak eta kondensazio bat, eta nik uste dut pixka bat ikasi intzutela ja berogailua nola erabili, ezta? Eta atzo egualdiakin, esaten, zeren atzo arratzaldean Beotibarren eskuzko partidak izan zian, eta arazoak izan zituzten. Eskuzko arazoak partidan, Beotibarren arazoak izan zituzten, uste bigarren partida lehenengoa jokatu zala, lehenengoa bigarren olakon bat izan zuten. Baina han izan zen, ezetasuna eta irristakorra, galdi zuen. Hemen kantxa, etzeon irristakor, itoginak zeuden, epaileek horren toaliakin, ja, esan bertzaile mopatxo batzuk ere egoten direla, hankakin hor, toalia lehortzen ibili berrian, izaten diala pixka bat. Fregona batzuk, ez? Zabaloi, mopak, eta ikusten ditugu, saskibaloian, dandole da ateatzen dian, hemen, hankakin hor, toalia, eta, bale. Kantxa ondo zegoen, baina frontixa ez zegoen ondo. Orduan, haber nola den urrengo astelenekoa. Ia ikusten dugun partidu handi bat, partidu hon bat, tensilua dagoen, eta geokuk. Behingoz, Aitor, bita bat edo borroka batian da... Bai, partidu lehiatue, da tantu politikaz, da deno gustura geratzeko moduen ia dekogun. Bai, bi partidu izan du da hola lehiatxuk, Urreisti López, Barandika Baske, bi jokotan izan zen, baina bigarrengo jokoan 15-14, ikusten nola bukatu zen, eta beste partida izan zen, Ladutxe Zabala, Erkiaga Ibarluzea, 3 jokota, eta ua ere 5-4. Azkeneko pelota ua, Erkiaga ikutxusuna eta falta eman ziotena. Orduan, horiek izan bida. Pakito Aitor, ez da Aitor, bersua prestatuta edo... Ez da prestatuta, nik kapizena egirri dut. Bueno, izaten izan, joan den azien, eukina buruen egiteko, nahi gizela... Aitzaki. Aitor, kamiseta hori eBay edo interneten gogotik kotizatuta ongo, ez?
Ez dakit, ja urtetxo batzu ditu. Bai, ondo politia da ganera. Hor, zea, segi. Jesus Olivera, gehoitako batek ikusiko balu, kotizatuko luke gotikara. Bueno, bazuken propaganda da, iguale, eskolakoek iguale eskertuko dabe. Banian hemen bertan, frontoian ikusiko dut egun gutxi barru, eta esango jo, bitu, holako aitorre albizu baka, kamiseta, hola, historia ondikua, beraz. Oso ondo. Ea, sos batzuk atortzeko mun. Bai, dana ongi etorri zeitzen. Pakito, aitorrek atletikak eren partidu ikusi nahi du, eta... Bai, baina minutu pare bat, bitxikeria edo kuriosidadeak kontatzeko. Pixka bat hola, behidatuta zera 16 pilotarik, Gernikako neguko txapelketa jokatzen arien 16 pilotarik, hegoaldekuk dira 11. Iparraldekuak 5. Gero, Bizkaitarrak dira 6. Lapurtarra 4, Gipuzkoarrak 4 ere, Benafartarra 1 eta Arabarra 1. Falta zaigu Nafarra garaikon 1. Falta zaigu ja Euskal Herri eta Xuberokon 1. Horiek falta zaizkigu herrialde. Baina ikusten da, Bizkaiatik 6-kin. Eta gero beste bitxikeri bat ere kostaldekoak gehiago diala barruko aldekoa baino. 9 kostaldekuk eta 7 barruko aldekuk. Orduan kostaldean zestapuntak Sorozabaltarrak Biarriztik, Bidartetik Baske, Getaritik Ladutxe, gero Zumaiatik López da Montrikotik 3, eta orduan kostaldekoa 9 ateratzen dira. Eta gero 30 urtetik gorakuk 6. Bueno, López berroitik gora de bai, baina 6 daude 30 urtetik gora, eta 30 urtetik behera 10. Osea, gaztetasuna, hor daude ertzertzean Ibarluzea, Baske eta Del Rio 29 urtekin, eta baina gero beste guztia 30 urtetik gora. Osea, gaztetu eginda, eta orain López juten danian eta sartzen danian atain, ere, geixo gastatzen da. Beste baterako utziko dugu, Aitor, behar bada, baina gai bat, espektakularra, pelotari espektakularra izatea zer den. Hau da, ona etorri baino leno, Diario Baskoko Joseba Lezetak elkarrizketa egin zidan, da lehenengo galdera zan, egin zidana zan, zuretzako zein izan da pelotari espektakularrena, ez? Eta nik automatikoki edo beti berdina ateatzen zait, tximela. Hainbat buru, hainbat aburu honola izaten da, ez? Bakoitzari galdetuko bagenio, seguru aski ez dukuen duke bat egingo, zeren beste egon dira, beste bateak utziko, baina labur, Aitor, espektakularra izatea, adibidez, zure herriko baitakor hainbeste estimatu genuen Javier Gerrika, ez? Gerni, bai. Tximelaz aparte, lehenengo lerroan jarriko nuke espektakulo ematezun pelotaria zala. Baina labur zuentzat espektakularra izatea nola deskribatuko zenukete? Hore, nik uste dute espektakularra, espektakuluaren kontu hori pelotan artien gehiago dauela lotuta zestapunti edaz. Adibidez ez da, inbeste entzuten espektakularra izatea eskure ez. Espektakularra izan zen adibidez Irribarriak orman gora bere eskerregaz boleak jotzen ebazenien. Horren ikuste dut, lotuta dauela horregaz, asko igual saltoagaz, akrobatikoak izan daitezken elementuagaz, eta jotzeko erigaz be bai. Espektakularra guai igual izango da, nire ustez, eskume potente bat dekon batek, espektakulara ikiteko, igual, bide gehiago dekoz, rebizista batek, baina gehiago, hori iritzi bat da. Niretzat, espektakulo bat zan Lalo Elordi ikustea. Espektakulo bat zan Adolfo Elizegi ikustea. Zergatik, igual, indarra, izugarrizko indarra, eta batez be, piketako eskuminez, piketako ekiteben, eri horregaitik. Orman gora egiteko, tximela ipatu zu, Gerni berak be,
orman gora egiten eban, nik uste Gerrika espektakulo beste maila baten ere, basela, beste era batzuk zituen. Bueno, baina loibe behar dugu, pues John Martínez, espektakulo baintzat, orman gora egiteko. Bueno, ez dakit, nik zesta puntan espektakulo asko lotzen dut pegadiegaz. Bortizki joteko horregaz, ez? Horrek bai transmititzen deu zerbait. Gero, zelan ez, salto batzuk edo analakoak, ez? Baina, ez dakit gero oso erainkorrak diren salto horiek, ze bikiak eta gero neko nekatuta geratuko dira. Pakito, bertzua bota horretik, ikuskizuna? Bai, ikuskizuna lotzen diagu, gaina normalian lotzen dugu, loibe izan daiteke salbuespena, ez da izan izar bat, tximela eta Gerrika bezala, aterkian azpin ere ikusi genuen atzo, loibe, bera zegoeran aterkian azpin, eta lotzen dugu, gero espektakulua, beste batzuk ematen dute beste espektakulu klase bat, ez daukana ze ikusirik jokuekin. Baina bai, bortizkeria, baina badaude espektakulua ere ez jotzen bakarrik, sartzeko eran ere espektakulua. Ez da igual jendia ez du altxatzen aukitik salto batek bezala, baina batzun errestasuna edo fluidez hori, botekorridon, errebotean, olako gauzak, horiek ere espektakularra dian, eta zen da, besteak jendia altxe egiten du aurkitik. Nik horrela laburbilduko nuke tantua edo partidua galdu arren jendea aulkitikan zuti jartzen du pelotaria. Emaitza alde batean zita. Hori, ikusi dugu, askorekin, ez? Tximela ipatu dugu, Lalo Elordui, Gerrika, loibe nik ez naiz gogoratzen, ez dakit ikusieten jokatzen ez dakar goguan, baina gutxi horiek Lalo Elordui adibidez, tatua galdu, baina jendea txoatzen ustezun. Eta tatua... Era perdedor. Perdedor, pero ikuskizuna irabazten beti. Baina, bueno, Pakito, ikuskizuna behar dugu, baina hitzetik hortzera edo... Pixkanaka badoa, Winter txapelketa, atzo ere frontoia, jendeaz beteta, barandika eta baskek, zuten azterketa, ondo gainditzu zuten, guztiz merezita, ondo gainditzu zuten, guztiz merezita. Ederra, ikuskizuna. Guk espektakulua, ikuskizuna, guk espektakulua ematen jau. Zen beste espektakulo klase bat hori izaten baita. Bueno, hemen Florida alde hontan, ez detasuna pixka bat bazeo, baina euski eharra eta zeru urdina eta denetan... Segi bidi ematen guri. Segi guri bidi pixka bat ematen. Izango dugu.